eta ongi etorriak izan zaiteztela Beterriko Liburua Sariaren 16. edizio honetara. Eundamaik Akademiako irakurleek 2011 urteko libururik gogokoena izendatu dutena saritzeko bilduera gaur hemen. Arratsalde on guztioi. Arkaitz Kanonen eleberria gaur saritzen duguna, argitaratu zen egunetako kritikak errepasitzen aritu naiz, gaur hemen esan behar ditudan hitzak habilitatzeko. Kritika guztietan mamitsuena gertatu zait Aritz Galarrabak Deia egunkarian idatzi zuena. Arkaitz Kanoren eleberriak baldintza guztiak betetzen dituela dio, irakurria izan aurretik ere, aho batez goratua izateko. Luzea da eta euskal gatazkaz ari da. Bere hitzetan kanonek markatzen duten legea betetzen du hartara. Merkatuak aho bitxetan kanonen izatzen duen lana genuke hartara. Eta alere da novela ona. Oso da novela ona aizue, epaitzen du berak. Gaur berria egunkarian irakurri diot Onitza Meitari bere ahaztuak zutabean, eta twisten hasiera ekarri ditu gogora. Eta irakurreko dizuet, pasarte bat. Guardia Zibilak hilarte torturatu zituen. Eta hil zituzten haiek, hil nahi izan zituztenekin zerikusirik ez zutela ikusi zutenean, egin zituzten auto eta guzti. Irakurle naizen aldetik, ausartuko naiz esatera gure literaturak sendabide izateko erantzukizuna ere baduela. Gizarte bizitzak sortzen dituen urratuak hobeki ulertzen lagundu behar digula. Nolakoak garen eta zergatik garen halakoak zentzuz eta sentimentuz interpretatzeko, egiak eraikitzen eta narratzen laguntzeko. Alde horretatik ere, zorionak ez ezik, eskerrak ere eman nahi dizkiot Arkaitzi bere lanari. Eskerrak. Eundamaik Akademia formalki orain 5 urte sortu zen, akademia bezala, une honetan 182 akademiakide ditu barreiatuak Euskal Herri osoan. Akademiakide horien densidadeik handiena Gipuzkoan dago, eta jarraian Bizkaian eta Nafarroan. Egia esateko, Eundamaik Akademiaren etorkizuna momentu honetan oso kinkalarrian dago. Krisian gaude, eta krisiak ikaragarri jo gaitu guztiok, bazter guztitan, eta egia esan ez dakigu une honetan aurrera jarraitzerik izango dugun ala ez. Aleginaren falta ez da izango, aleginduko gea, honi jarraipena ematen, eta hala gertatuko balitz, eta hala gertadadin, egingo dut keinu hau, nahi genuke datorren urtetik aurrera orain arte Beterriko Liburua izan dana, ze azken finean jendeak Beterriko Liburua izen hori lotzen du oso eskualdearekin. Eta pentsatzen dute dela gauza bat oso lokala, oso Beterrikoa. Eta gero azaltze zaienean ez, baina atzean Eundamaik Akademia dago, eta Euskal Herri osokoa, eta ja beste modu batea ikusten dute. Orduan ziurrenik aurrera jarraitze baldin badeu, eta hori bere garaian iragarriko deu, ziurrenik bai Beterriko Liburua izeneko aldizkariari, literatura aldizkariari, baita ohorezko sari honi ere izena aldatuko diogu eta Eundamaik Akademia deitzera igaroko gea. Beraz, zalantzarik gabe, twist eleberria euskal literatur garaikideko zutoinetako bat izatera deiturik dago Eundamaik Akademiako akademiakide askoren iritziz. Pentsatzen hasita, hortarako horreitzen diguten, ez dago ezer norbelekelako bakardadean idatzi eta sari bat jasotzea lotzen dituenik. Ez dago ezer logikoa. Psikiatrek erabiltzen duten jolas hori, badakizue, nik hitz bat esan eta zukota buruatzen zaizun lehenbiziko gauza, bat ere pentsatu gabe. Nik esaten badute pailea, besteak dio mailua. Esaten badut bankua, besteak dio zuloa. Esaten badut baloia, besteak dio gabarra.
Jolas horretan liburua edo idatzi izango balitz psikiatrak saria litzateke zinez diotsuet bururatuko litzaidaken azken hitza. Sari bat jasotzea baita liburu bat idaztetik gehien urruntzen den gertaeretako bat. Istripu arraroa, gozoa hala ere. Estendalen esaldia berritzen zidan aste honetan lagun batek bere emailean. Eskat zen da lagun hau. Derrigorrezkoa da asko desiratzea, bai, baina derrigorrezkoa ere deusez espero izatea. Eta batez ere ezerrez eskatzea. Asko desiratu, deusez espero izan, ezerrez eskatu. Ez da gautu txarra idazle baten idazmaian jartzeko. Edo beste edo zeinen idazmaian, edo autoko egatina batean. Eta ez gaitezen engaina, denok gara idazle, noizbait kontrakoa sinisterazi baziguten ere. Arraroagoa delako idazten ez duen jendea, eta batez ere arraroagoa delako irakurtzen ez duen jendea. Hoiek bai, koitxauak benetako jende arraroa. Irakurlea idazle baita, jakin ez dakigaren batzuetan. Eta eskerrak emateaz batera, irakurlea hitz egin nahi nuke gaur hemen labur-labur. Begiak testuaren gainean irristatu baino zerbait gehiago egiten duenaz. Irakurle kritikoaz. Irakurtzen duenean mentalki azpimarratzen doan, eta beraz, irakurtzen ari dena mentalki berridazten duen irakurle mota horretaz. Ez naiz horren apala ere ez pentsa. Irakurleari gorazarre egitez nire buruari egiten ari nazaio. Gorazarre. Idazle baino lehen naizelako irakurle, eta idazle baino irakurleago naizelako. Horregatik hitz egin nahi nuke idazlearen akatsak, idazlearen alde interpretatzen saiatzen den irakurleaz, eta ulertzen ez dituen orrialdeak ez usteko lekuetara iristeko fuga puntutzat hartzen dituen irakurleaz, eta idazlearen bertan goxokeria atzeman eta salatzen dakien irakurleaz, eta idazlearen nekea eta bere nekea irrati dialeko zenbaki berean sintonizatzen saiatzen den irakurleaz, eta ez dira ulertu ez, eta derrepente dena ulertzen hasten denaren gozamenaz, eta inoiz ez dira ulertu uste ez duenaren mikatzaz. Eta azken lerroa 10 aldiz berrirakurri edo azken orrialdea irakurri gabe usten duenaz. Haserretzen den irakurleaz. Liburua hartu eta 5. orrialdean amorratuta harrika botatzen duen irakurleaz. Aitor dezagun hau zailagoa dela egitea dispositibo elektronikoekin. Atera ezatela aplikazio bat horretan. Eta gero liburura lurretik berriro jaso eta sortuz gure aukera, bigarren aukera bat ematen duen irakurleaz. Batzuetan eskuzabaltasunez eta batzuetan suminez edo amoruz. Irakurlea edozein unetan ekintzara pasatzeko gertu dagoen idazle isila da. Naiz eta behar bada eta irakurle hau aski inteligentea da. Ez duen sekula liburu bakar batera idatziko. Bere kabutan eta bere kolkorako ez bada. Idazlea eta irakurlea, hemen entzun ditugun hainbat iritzitan, garbi geratu da, jara ez dira gauza bereiziak, ez dira bi. Inoiz ala izan baziren. Ez writer eta ez reader. Inglesek reader esaten diote, ubebikoitza sasita. Idazlea eta irakurlea biak biltzen dituen mutazio eder horrei. Gorka berezi hartuari irakurri nionik euskarazko baliokidea, idazkurlea. Angel Etxundiri ikasi diogu zenbat hitz egiten duten liburuek gutaz. Azmarkek nor naizen esaten dute. En naizela beste ura, baizik eta ni. Baina ez dute esaten zer naizen, eta are gutxiago nolakoa naizen. Ez dute zer esaten urtetan zehar izan ditudan zaletasunez, kezkez, zalantzez, galerez, deskuiduez, hankasartzez. Biblioteka batek ordea hori guztia kontatzen du. Atzmarkek gaizkilea bilatzeko balio dute, baina ez gaizkilearen ibilbidea eta gaizkia egiteko motiboak. Kultura eta aisialdia gehiegitan nahastu eta berdindu egiten diren garaiotan, literaturaren aldeko aldarria egin nahi dut gaur. Literatura baita inoiz berritasun izateari uzten ez dion albiste sorta.
edo hori da bintzat bere bokazioetako bat. Inoiz berritasun izateari usten ez dion albiste sorta izatea. Gogoratzen ez ditugun gauzen memoria izatea. Edo Rafa Ruedak abestu bezala, iraganak zulorik izango balu, ispilua luke atean, non iragana eta oraina, elkarri agurtu eta solastu ahal izan. Liburu hau ukitzen duenak gizaki bat ukitzen du, esaten zuen Walt Whitmanek. Eta sentimendu horrekin txe behar genuke behar bada idatzi eta irakurri. 111 idazkurle eta bat gehiago. 1000 esker eta bat gehiago. Arratsaldeon guztioi, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzaren izenean. Lehenik eta behin 1000 esker antolatzaileei ekitaldi honetara gonbidatzeagatik, eta noski zorionik beroenak Arkaitz Kanori, Beterriko Liburua Sariaren aurtengo edizioaren irabazleari. Ez dut uste inork ezbaian jarriko duenik akademiakideen erabaki hau. Izan ere, bai saritutako idazleak, bai eleberriak, merezitako arrakasta lortu dute Euskal Herrian. Beraz, atsegin handia da niretzat arrakasta horren lekuko izatea. Eleberri tristea iruditu zaitu izte. Areago, aitortu behar dut, batzuetan itogarria egin zaidala. Tristea eta itogarria esan dut, baina errotik errealista ere bai. Eta oso ondo idatzitakoa. Latza da eleberriak deskribatzen duena. Latzak, oso latzak izan ziren hamarkadaiek. Baina une honetan, esperantzak leihoa zabali dauka. Eta leiho hori ate bihurtzea espero dut. Eta denok elkartzea atearen beste aldean. Indarkeriari gabeko gizarte batean. Twist, Euskal Herriko kronika beltza da. Inoiz itzuliko ez den eta behin betiko bukatuta dagoen, edo hala espero dut nik behintzat, garai bateko kronika beltza. Hurrengo belaunaldiek bizitzea tokatu zitzaigun garaia ulertu nahi dutenean, Twist eleberria irakurri beharko dute nahi eta ez. Arkaitz Kanoren lan hau geroaldirako opari bat da. Ezinbesteko tresna Euskal Herriko historia luzeko, zorigaiztoko pasarte batean ez galtzeko. Nire aldetik besterik ez, zoriga berriro Arkaitz, 1000 esker denoi, eta aurrengoa.